Gamerauntxira! Gamerauntxiak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Ongi etorri Gamerauntziaren 5. denboraldiko lehenengo atalera, denboraldiarekin, honekin, ja, 97. atalera iritsi ga, 3 atal 100. iristeko, eta, badakizuen bezala, denboraldi berri hasten dugu, uda atzean laga eta eurixakin batera, eta astero hemen izango ga Gamerauntziaren Twitch kanalian, kasu honetan aldatzen dugu eguna, astearteetara pasatzen ga, eta 5:00 batuko ga zuzenian grabatzeko. Horren ostean, programa hauek, grabatutakoak, baita asteartero entzunteko aukera izango duzue 12:00 aurrera naiz irratian, eta bukatzeko, ohiko plataformetan egongo da baita entzungai, e-books, Peertube, YouTube, Spotify eta bestelakotan. Gamerauntxia komunitatean berri eukitzeko, badakizu betiko bezala, gamerauntxia.eus webgunean gare, ero bestela Telegrameko Gamerauntxia kanalian. Ni Damian Madina baitia naiz, eta nerekin dare betiko bezala eta posa hundiakin nere partetik, Aritz Odriozola eta Lander Unzueta, haupa zen moduz joan dauda. Ondo. Gelitzu barik. Netzen motzea. Bardintxo, zenbate irauten dagoen beti zenbate motzea. Beti bizkoz pasatzen da, ez? Zoritxarrez bai. Zenbat da gehiago iraun, gero bueltia gogorra. Gogorra baitzen. Bai, zantzari parik. Oso ondo. Ez da egit, jolasteko aukera hondirik eukidu zuen, ero deskonektatzeko aprobetsatu zuen, ero biak. Ni pixa deskonektatu naiz, beroa handiakin jolastea ez da inkompatiblea oso. PC-en bentsatez. Ja. Nik itzitu jolastu dut, bai, deskonektatu ebinaz, aurre datzera galditzu barik. Eta ez tokotolan, baten ibilinaz, jokuren baten, batez bezarratan, baina komentiko guztorkizun baten bebaia, zentxuke... Zuia, Shadow of the Earth 3 ordurako ja jolastuta zen den. Hori ja bukatutu gozan, bai. Bukako porran gartu naberetik, hori lan barruen sartzen. Nik ez da jolastu, ondiokan. Jolastu pixka, baina benetan ez da jolasteko aukera ikartu. Ni ibili naiz Supraland aspalditin neukan pendiente, eta oporrak aprobetsatu ditut, tarteka ez da oso joko luzia, baina ordutxo batu sartu ditut, azkenian uda guztian, eta lortu dut pasatzea guztiz, eta, oso posik. Igual egunen batean, analiziren bat, ero zerbait egingo dut. Baina, perez, inoz jolastutu ekizuz, da? Jolastuta neukan, baina puskat, ordutxo batzuk, gutxi, eta orten ja, uda honetan esan dut, jolasten dutenean Supralandera ibiliko naiz, eta oso gustora, benetan, oso posik, jokuakin. Ia gustatze gaten aurretik, eta bainare gehiago. Ni be, eldu birko dutxan, no? Ze ustot, badikotela niri zurie danon hemen, eta orduan emon birko dutxan. Esaten da, niko pertsonala dela, gustatze jatzen edo, Supraland da joko bat, batzuk esan da oso infantila, irudie gaitik, eta niri pentsatze gat, erabiltzen dituala da, azkenean, Metroidvania bat iruden, eta nola erabiltzen dituan, ez da, tresnaketan eri piloa gustatze gat, eta gero baita, grafikoki eta daukan itxura hori bere puntotxua duka, eta nire gustatzen jat. Ez da wholesome, baina isa niretzat bai. Ze etxaien kontua beneiko erresa da, eta lasai patxadas jolasteko jokua da. Nik inoz entzun izeot, Metroidvania hori bai, baina Zelda batzun antxadekola igual, esplorazio aldetik edo, ez dakitze? Igual nik ez dut inbeste ezagutzen, Zeldak. Baina, zeraitik ez. Ez dakit, espatakin joan zeinke, hortik, aurrera tatzera. Kurioso da jokoa. Ondo. Eldu birko dako. Bai. Oso ondo, Albisteak inazteka, ze uda oso bateko albistea dauzkaguta. Bai. Albistea! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. Esan dugu moduen, oporra bukatu dire, lanera itzuli gara, baina, zorizonez, bideojokuekaz gozatzen jarraitzeko aukeri dikogu iraien. Iabete oso indartxue dekogu bideojokuen estreinaldizen aldetik,
Eta orduan, interesgarrezenak ezagutzeko betiko moduen errepasotxu betingo dugu, ezta? Arin edo batzetan luzetuz, baina apurke, hasiko gara apurke. Lehenengoa da, oin hilabete batzuk Nintendo Direct baten aurkeztu zen bideojokue, baina Japoniako Nintendo Directen bakarrik pakiru deitzen da, eta oinartien bertan jolasteko aukeri egon da. Orduen, oin izerren dabe Good Feel eta Spike Chunsoft garatzaileek, Europara ekarri dabe, eta Switchen zein PC-en estrene da pakiru deitzen dan joku hau. Osorik izen osoa berez, Otogi Katsueki Mameda no Bakeru deitzuko esan. Eta izen horren atzien, dekogu Goemon bideojoku famatuen garatzaile izan Etsunobu Ebisu zuzendari zen, joku barri ze. Ze topeko dugu, da alako, esango dugu, Mario, iruden Marioan antxadekon aventura eta plataforma joku bet, oso koloretsue, borrokakaz, plataformakaz, etxai nagusien aurkako borrokak, minijokuek, eta egiz izan, irakurrotena gaitzik. Igual, akatz batzu dekoz, gauza batzutan utxunetxuek, baina nortasun propisa deko oso politzea dela, oso divertigarreze jolasteko orokorrien, eta egiz izan gogo asko dekotez probetako. Ganera hori estrena, uste dut, gota €5 edolako zozer, ez da urten preziz osoan. Orduan, alako jokuren batez, askotan utxuni egoten, azpan Nintendo kontsolatan, ordenagailuetan eta alako jokuen utxuni egoten da, probetako aukeri dekogu. Ganera transformazioa dekogu, eta alako gauzak, alako Japonia koloretsu batetik bideatuko dugu, hiriburu nagusizek zapalduz eta holan. Ninjan, samuraizen, olako estetika divertigarri bat. Eta orduan, bidizion ikusten duzuna. Eromen asko, robote erraldoien arteko borrokak, apurretanetariko joku eta oso itxuru oso dala esan bierda. Kuriosoa da. A ber, nabari da, dala oso jolaz bat, zuk zentzun zela ez, Mario 3 da antzekotasun hori daukana, eta Switcherako jolaz perfektu horietako bat, non grafikoki asko zuen eskatza, baina oso divertigarria emateu, gaina jolaz, jolazak, bezala ikusten dira, era askotakoa daudela gaina. Eta bai, tanetari diko lapurrete moten dugu izan, ez? Kutsu klasiko hori, baina aldi berien berritasun moderno nahiko txugaz, bai. Orduan, hori zen, probetako gogoak eta txeron epiko da apurtxuet igual, apurrete gizan merketu hartze, baina ontsen momentuen be prezio desentetxu diko, egiz izan. Eurera etzen dugu, eta oin ja danok ezagutzen dugun joku batera joko dugu. Ze, aspaldiko partez iragarri zen Age of Mythology Retold, bermasterizazioa berregiti ez da jortartin kokatzen da, ardizke. Azkenik estreneko da, gaur bertan, gaur arratsaldien estreneko da, iraiak 4. Hau da, hainbat talden arteko balkarlana, World's Edge, Forgotten Empires, Tantalus Media, hainbat eta hainbat talde egon dire bermasterizazio honetan lanien. Eta zer topeko dugu bertan? Azkenien 2002ko estrategia bideojoku klasikoan berregite bat, kasi. Horre egongo dire betiko kanpainak, betiko zibilizazioak, betiko unitatik eta bar. Baina guze berriz egitxuko dutxez, bai. Adibidez, atal teknikoa da eraberritzitu ikusiko dugun lehenengo gauzie. Grafikoki asko hobetu dabela esan behar da. Oso joku moderno moten dugu egun, da bai. Igual modeloren bat edo beste nabaritzu leheke apuru esarra dela edo, baina orokorrien oso itxura politxe dekola esan behar da, bat ez efektuekaz eta holan, ez? Horrek jainkoan eraso berezizek eta erabiltzen genduzenak eta holan oso ondo gauz. Eta horretaz aparte, gero, badauz beste unitate berrizek, aro berri bat gehitzu da bai, aldaketakaz jokagartasunean txadanez, eta halako guztatxuk orduen. Nik uste dut bai klasikoan jarraitzaile horrentzat zein estrategia joku klasiko baten gogoatek izenan txat, aukera proposa dela, jolasteko. Gero bai esan behar da polemikatxuren bat edo beste egondala garapenien, ze antzadanez, indabena da, apurbete eraberretxutana ilustrazioak barne, ezta? Eta ilustrazio barri horren artien, jainkoanak batezue, antzadanez dauz adimen artifizialaga zein dizen irudiren bat edo beste horrek usitzen, baten bat, atxamarre bategaz edo beste extra bategaz, holako gauzak, ez? Eta, ez hori bakarrik, gero indabena da, antzadanez, DLC bidez sartun ilustrazio zarrak ordainpekoak izeteko. Eta horren, klaro, horria egonda krisis apurtxu bet, ez? Klasikon jarratxaien artien eta bar. Baina, orokorren emoten joku nahi izango dela, naiz eta horre Xboxek santarkeri pare bat edo beste. Sartu dituzte zibilizazio gehiago edo? Uste dut, zibilizazio barrizek sartun barik enabezela jainkoak sartun bako txari hor. Ekutzen duzen, ez? 3 zibilizazio zirela uste dut, okerspan abian. Eta horren barruen, jainko desberdinik aukeratzen genduzen, gure
protagonista edo heroi moduen esango dugu, ezta? Bakoitza bere abilizizekaz. Eta esango neke horren barruen badauzela jainko barri batzuk, beste abilizi batzukaz eta lako guzakaz. Bueno, eman berko zaio porra batxo bat, pentsatzek Game Passean aterako da. Bai, justo trailerra maitzu da hartzea gartzen da, ja Game Passen helduko dala gaur bertan. Orduan, bai, zelan ez. Bai, hori da. Proba bat eman, joko ultraklasikoa, bere garaikoa. Urte pila pasatu dira Age of Mythology azkenengotik. Bakarra gonda azkenien. Bueno, bakarra. Eta, bueno. Gero bai eukiban, espantzino bat, oinenaz gogoratzen izenagaz, eta hori honen barne daue bai. Horre bai ikartzen ban beste zibilizio bat, eta bar, naz gogoratzen noin, titanak egote ziren barruen, uste dut, okerspan abien, edo horren kontra, ja, ez digo gogoan. Azke urte asko dira. Bai. Ganera, Age of Empires 2 eta 3 remaster horrek atara bizenak, arrakazta pila auki dabe, jente pila bil jolasten gaur egun, ganera horreri bai sartzen dut, zibilizio barrizek, kampainak eta holan sartzen dut ondino, ja, bigarrenan remasterretik urti pasai dire, eta ondino guza barrizek egiten dabiz. Orduen ia, honegaz guza bera pasatan dan, eta Age of Mythology holan, edatzen ikusten dugu, da guza gizagoaz. Hori da. Urrengo joku gazgoaz, iraiak 6 estreniko da, ostiral honetan. Eta, kasu honetan da, bilduma bat joku klasikoana. Ace Attorney Investigations Collection deitzen da. Eta, Ace Attorney askok ezagutzen dugun arren, berez dire Investigations spin-off moduko baten bi jokuek. Hemen betiko protagonisti barik, Phoenix Wright abokatu barik, Miles Edgeworth zera, fiskala kontroleko dugu. Eta, beste kutsu bat hartzen dugu, lako aventura grafiko kutsu gehitxua hartzen debela moten deu, ez? Usto, bigarren joku ganera esala estrene bertan, Japonian bakarrik geratu zela loko zozer. Orduen, saga honek jarratxa ipia dekoz, seguru asko eskartuko da bela. Ganera, Ace Attorneyn joku eta bilduma desberdine jasotzen ibil gara azken aldizen. Orduen, honegaz uste dut ja bukatuen gobiela, edo, alako zozer. Eta, aukera politxe, barriro aventura grafiko oso simpatikoak, oso berezitsuek, batez be historia aldetik, pertsonaia aldetik, eta merezi da benak. Osake, motorra berotzen juteko ganera demoa dikugu bai, probetako, PC-erako, PlayStation kontsolatan, Xbox kontsolatan, eta Switch-erako. Orduen, hor da aukera politxet. Lander, ikusi da momentu baten, trailerra ikusten adian antza Twitch-etik edo YouTube-etik edo ostean, alako pixel art bat bezala zegoela, eta bestea remasterizatuta bezala. Bilduma egiteaz gain remasterizatu dute? Bai, antzadan ez hori, ez da, lehenko DS-eko bereizmen hori gogoetu bindabe, eta sprite barri batzuk sortu be bai. Baina okerrezpan abilen, nengo dabena da, bi zen artien aukeratzeko modu emon. Hau da, probetez Halo horrek remasteratan pasazan moduen, momentu nazen dula aldatu bat abestien artien, balako oso zer egongo gala uste dut. Suposatzen da pixel art hori dela DS-ekoa, ez? DS-eko originala hori da, bai. Ok. Bai. Bale, joko mitikoa, oso. Bai, bilduma mitikoa, eta hurrengo hasta horren mitikoa, baina jente askok ja maite daben maskota bategaz topeko gara egun berien, etxi iraiak 6. Astrobot estreniko dugu PlayStationek, espauzun ezagutzen, lehenengo PlayStation VR apurret promozionatzeko maskota moduen jaizo zan Astrobot. Gero PlayStation 5 estren esan nien, beragaz batera datortzen joku baten egon zan, DualSense agintien, olako saugarrizek eta ezagutzera moteko. Baina moten dugu, Sonic gure da bela bere maskoti izeti, ez? Eta orduen bere joku propioa jasoko dugu etxi, kriston itxuriegaz, hau bai bada Mario 3D antzekoa, ez? Plataforma pilo bategaz, mundu desberdinek, objetuek batzeko, ez? Egoerak eta ronkak eta holan. Oso itxurana dugu, grafikoki oso potentie da, ganera moten dugu, ez? Oso dinamikoa, geldi ezin izango da lanpora guztien gertakarize pasetan eta bar. Eta ganera, bukatzeko, egongo dire Astrobot itxuriegaz, PlayStationen historiako beste protagonista edo heroi batzuk, adibidez, Kratos ikusko dugu, Wander eta Icor Shadow of the Colossusak eta bar, pertsonaia klasiko pilo hango dire, apurbet, ospatzeko ez PlayStationen historize, eta zentsu horretan nik uste jente asko erakarko da bela. Ni, esan Damian. Ez, azkenean tutorial bezala, sortzen bitxo bat, eta emoten dago azertu egin da bela. Azkenean, zenbate aldi zaitu da Sony, ez? Olako maskota bat sortzen. Bai. Eta esango neuke, kasu honetan, ez tala saiatu hortan, baina jendiak,
bueno, uste dut hau PlayStation zerekin bostakin etara zeben lehenko aldiz? Bai. Ikustu lauega zen zala berez, Ja lauaz VR-erako. baseuan. Bai, Vale. esan oso zagune izen, ze VR-erako bakarrik zan, baina bai. Vale. Baina gero ja bostakin etorri zan ja mandua Hori eta da, haptikoak eta hori dan erabiltzeko, ezta? Hori da. Gizta ja jendia ja zeukala horaz izan pixkat, ez? Hartzen jendiak ez dakit esan kariñito pixkat, ez dakit zela ditxu, baina ez dakit, aproposa moten dau. Bai, Bai, a ber, nik... Lekua, ingurua dio oso agradableak, eta gero Bai. berak kolore urdin hori, ez beti botatzen da izpi urdin horrekin eta baduka bere pertsonalidadia eta igual ondo representatzen da Sony. Bai. Gainera, bueno, PlayStation 5-akin debalde datorren jolas bat da, Landerrek esan du bezala, sobre todo DualSense-akin notatzen dituzun gauzak, nik uste ez detela jolas ikusi, hain ondo esplotatzen duna mandoa dauzkan zea guzti horiek. Ezaugarri DualSense-an ezaugarri horiek. Eta gero divertigarria da. Debalde datorrena, komila artean motza da, zezken finean demo tekniko bezalako bat da, baina, bueno, ematen du jendea gustatzen zitzaiola, eta nik igual baita esan honun, PlayStationen gaur egun tiportako jolas bat falta dela, ez? Azken finean daukau Ratchet & Clank, baina leheno garai baten geneuzkan, Crash Bandicoot eta guzti hauek, ez daude, eta hortaz, olako plataforma jolas bat nik uste faltan botatzen dela. Adibidez, Nintendo golako asko dauzka, bere ezaugarret izan delako plataforma jolasak, baina PlayStation pixka geratu da umezurtzor, eta nik uste... Nire peri moteste, beti astuten gara bategaz, da Sackboy, dizirela Little Big Planet, hau panpeinatxue. Eta PlayStation 5-erako da PC-erako oso joku hon bateko, ja apurut aldendu itzen dela Little Big Planetik, Sackboy's Big Adventure. Eta horrek espan arrakastan direkukin, oso joku hona izen arren. Orduen, apuruet penie moteste, zentzu horretan, baina egize da Astro, osea, nik ez to jolastu ondino bere joku batera bez, baina lan dabe kariño hori taminek epatzen daben, ez? Kariño txu hori ja badeko txat, ze oso pertsonai alaize iruditzea oso aproposa, orduen, zentzu baten itzele, egotik itxi beste alternatiba bat. Joan, Nikola, ez dakit plataforma ditu, baina botatzeotena falta eta ez da izatik PlayStationek ez duen rekuperatzen Medieval. Edo, Espiro etzitzeiten hain beste gustatzen, baina ulertuko nuke rekuperatuko galukete. Bai, berez Espiro oin ez da PlayStationekoa, eukiban horre remake iru jokuena, iru jokuena kontsola danatarako da, PC-erako bai. Baina berez oin izango neke dala Activisionena igual, ez? Olako zer, oker espana bie. Crash egaz batera, Crash be Activisionena da korrugun. Baina, adibidez, Medieval dala Super PlayStation lehenengoan arrakastan zati bat berari daukio, zezan jola super divertigarria. Personaia oso karakteristikoa zaukan, eskeleto gura eta ez dakit utzi izan du beti eta ez dio probetxu bide batera, baina bueno. Bai, egiz da, baina ia zelan jarraitzen daben Astrobot honek, bentsete oso itxuruna daiko eta mundu guztietet ezietan dabil ikusteko. A ber. Iraien bederatzi zen, atorren hastien, Warhammer 40.000 joku barrize jasoko dugu. Hainbat eta hainbat joku egon dire Warhammerrenak, batez 40K unibertsionetan giro dut ez. Baina segurunik hau izango da, saliek egin espero da bena. Space Marine 2 izango da, Space Marine arrakastatxuen jarraipena. Eta, bueno, espazun ezagutzen, dalako hirugarren pertsenako tiro joku bet, tiranidoan kontra jarrikozku, espazizoko marin honekaz. Grafikoki oso potentie, jokagarren esan lotezik simpletxue, baina eraginkorra, esango dugu ez, osoko porroka odoltxuek, beste armada batxun kontra, eta bar, buruet, Warhammera aipatzen dugu nien buruen deko gune. Baina horretaz aparte, irupe jokalarintzako kooperatiboa deko, kanpaina oso antzat, eta nik uste dut horrek jente pillo harakarriko dabela. Gero aparte multijokalariza dabe bai, duelukaz, eta bar, uste dut 3 kontra 3 edo lako zertirela. Baina hori, kanpaina osoa kooperatiboan egin alizetiek, azkenien Gears of War eta Halo horrek denpora honak gogorak arko deuz, eta hori ze beste da nien, aurkezpena bentset ikaragarrizea. Bai, bastante potente ikustea grafiko. Igual, grafikoa baino gehiago, detalle maila. Ikusten da, munduak eta oso detalle asko daukana. Bai, eurreko... Kontutan euki, darela 70 piko novela,
unibertso honi buruz eta oso sakona. Baina, bai, nik uste dut, bakatu, igual Lander moztu dut. Ez, lasai. Hor, beti ikustu tenean dibujoak eta galdetu dutena, nire burue galdetu dutena da, ia egongo dan aukerarik marrasteko, armadura eta hola, jokuan sartu horretik. Zestakidak izuen, baina, bueno, lehengo Warhammerreko joku batzutan, batez be estrategiakoa, baina, bueno, ejerzito guztian armaduren estilo orokorra bentzat, pintatzeko aukera gote zan, idea bat eukitzeko. Adibidez, Warhammer, Dawn of War, Soulstorm, eta honedan hasienak estrategiakoak, ez dakit ezagutzen dituzuen, gogoratzen. Bai. Baina honetan, eukizokuzun aukera, zure ejerzituan pixkat armadurak eta estilua pintatzeko, eta gero sartzen zinean jokura, eta bueno, azkenian, oin nola, bez? Pixka personalizatzeko aukera emoten den joku gehienetan, olako gauzak, guai egongo zan, hori hola baldin balitz. Badau berez, trailerrin ageri da, aldizela, hori, justo ganera neko promo potente itxiotxia. Ez dakitzetena da, zure armadurak eta aldatzeko aukeri dau, baina ze puntutaraino, ez? Bakarri badan eurek emoten dituzan iruditzuekaz, edo zuko soriko itxi bera marrasteko, da, ez? Margosteko aukeri dekozun, edo zelan doan. Nahiko simpletxio emoten du bidizoan, baina gero igual gauzagitxoa dekoz, ez dakitze. Gainera, Warhammerren figura fizikoak ere pintatzeko eta kriston komunitatea dago, Karo, ni pentsatu dut hemen jolastuko da bela, jokalari askok, gustatzeko bideo jokoa, baina baita pertsona asko Warhammerren oso salida danak. Eta pentsat, aukera hori lagatzea nik uste dut, bentsat, fanak lasai geratzeko aukera bat, eta ez oso saia implementatzeko, zelandarrek esan daren bezala, intzenke gauza oso komplexu bat, edo simplemente paleta bat eskaini minimoak iteko, eta aurrera. Ganera, justo lehen komentu duzunez, hainbat liburu dauzela da historiz oso sakona dekola Warhammerrek. Lehen irakurriot, nik ez dut idari bezonen ingurun, baina Space Marineko protagonistie, Titus hau, karo, oinartien bideojokutako zan bakarrik. Eta antzadan ez ja lore ofizial horretara gehitzu da bela, ez? Horreko seguru jente gehiago brakarriko da bela. Eta, bueno, txatean esaten dute, Eriko zinek esaten du, Henry Cavillek markotzen ditula Warhammerreko figura. Bere ordenadoria montau zeban, ez da irrolian ez da jolazten. Gero Warcraftera topera galtzezan be, hor historizia famosa hori da, Supermanerako deitzu dutzen nien, baiestatzeko bera aukeratu biela, antzadanez, izez bala hartun deize, ze Warcrafteko WoWeko raid baterako prestan egizala. Bai. Oin aurreragoaz, da generoz osorik aldatzen dugu, borroka generoa egaroko gara. Ze iraiak 12 jasoko dugu Marvel vs. Capcom Fighting Collection Arcade Classics, ikusten duzun moduen bildumatxu dator. Hainbat eta hainbat jokuaz, X-Men Children of the Atom, Marvel Super Heroes, X-Men vs. Street Fighter, hainbat eta hainbat, baina danok ikusi gure dugune Marvel vs. Capcom 2 izango da, New Age of Heroes, dala seguruenik Capcomen borroka jokuen artien mitikonetako bat. Eta, antzadanez, Capcom ibili da hainbat eta hainbat prestetan olakoak, gero komenteko dugu beste bilduma baten inguruen, baina nahiko lan politzia egiten da bizela moten dugu, bazkenien joku klasiko neri online ezaugarrez egiten dutzi ez, arte liburu digitala, musik intzutuko aukerak eta olakoak ez, nahiko txukun orokorrean. Orduen jentiek gogo nahiko txudekoz. Gero, aparte, aipatu dutena, Marvel vs. Capcom 2 honek, jokurin maitatu naizetiz aparte, galdute geratu da purbet, ez dagoen plataforma moderno eta jolasteko aukeri edo bintzet modu desentien. Eta orduen, klaro, honen inguruen txapelketak egiten dira gaur egun ondio, jente pila dau jolasten, eta orduen eukitzie gaur egungo plataformatarako ganorazko bertxino bat, jentiek asko eskertuko dugu. Eta bukatzeko, borroka jokuek izan dire gehienak, baina beat'em-up bat bedeko, The Punisherren, El Castigadorren, arkadietako beat'em-up mitikoa gehitxiko dugu bilduma honek, barriro online jolasteko aukeriagaz eta bar. Osake, niri egiz izan nahiko txurak hartzen duzte. Gusto karu estrenetan dela, ez da oso merkie izango oraingoz, orduen itxera honen birko dut, baina oso itxura politxe orokorren. Lander, dia jolasak zian bezala eta kolekzioen da, o zerbait remasterizatu dute? Gusagitzi uste dut, grafikoki da holan azkien bereizmena dago gitzuko dutzien, baina gero ikusten duzu ez, horre alboatan olako iruditzu dekila ez da be preste pantalla zabalantzako, ez alako zer, baina, berez zabaldu barik ez alakorik,
teknikoki hobetuko bien, baina grafikoki askoriko hobetu barik. Ondo. Bueno, esatuzuna, txapelketak eta gaur egun egiten badia, ja pixa plataforma aktualizatuago baten, ez? Gotxabili behar bazenun bere dispositiboan, orain hori da, ordenagailuan no ibilia izango ja. Ganera online jolasteko rollback netcode dau famatu implementeko dabe, partida hobiek eskainal izeteko. Orduen, hor orokorrien behin betiko bertsinoa izango dela moten dugu, ia holan badan. Aldatu ditzen dugu, oin, RPG batera, RPG famatu batera igaroko gara iraiak 17-rako, ze Final Fantasy XVI azkenik estreneko da PC-erako, kosteta, ze hau berez, hasikratik jakin gendun. Joku iragarri zanien, baina PC-era eruteko asmo hori eukibiela, baina oraingoz bakarrik PlayStation postien egon da. Nahiko balorazio ona jaso izan duz jokuek berez, igual ez da heltzen Final Fantasy VII remakeen maila horretara, baina joku divertigarri ze, borroka nagusiiko ikusgarri ze, grafikoki aparta dela esan leik, Eta, probatu nahi dozuenok joku erosi aurretik, doako demoa deko zue dagoeneko Steamen. Ni apurroti bildenaz, baina ni horren agaireia etxeo moten ganora zibiltzeko, orduen itxera biltzeko. Zenbat okupatzen dago demoa, kutsu gora ora? Esango neke 60 giga inguru zirela demoa, eta gero joku osoak pilo bat, aztakeri betuz dut. Jode. Nei demoa PlayStation bostean ibili nintzen, bere momentuan, eta Final Fantasy zalea izan gabe, etzeon geski. Baina ulertzen dut, Final Fantasyan 7an maila hortara ez iristea. Remakeare ez da 7 originalan mailara iristen, jendeak ezaten dunez, baina, azken finean baitare zaila da, hainbeste urte pasa, hainbeste jolaz eta danetan kalitate maila hori mantentzea, hortaz. Baina Landarrak esan duen zara, borrokazian espektakular, cinematiko kitazian, increíble. Horako txaier aldoiekaz, milaka efektu pantailan eta bar, hasta keribet azkenien. Baina hori dela eta pisu datorre bai, 160 giga ordenagailuen, ez da izan zebez. Eta demoa be, untxe esango dutxu, eta berzen bat okupetan daben. Zenaiko txuzala gogoratze dut bintzet. Usto tiruro gezidera do berrogeta edo lago zuzer bai, azkenien, ezki hasta keribet da gaur egun, baina hoitxuen birgara, ez da besterik. Beste bategaz goaz, egun berien, iraiak 17, hau da mian asko guztiko batxu, The Plucky Squire estreneko da azkenien, tempora pila dara gutxadoten, esango neke, bi urteko 2022ko eiruen edo ikusi gendun, solako zozer, lehenengoz, esango neke. Eta dalako abentura koloretsu bet, bidimentzinoak, irudimentzinoakaz ustartzen da bezena. Babilko gara olako, ume baten gelan, esango neke hasikeran liburu batzutan sartunde, solako bideko jokagarritasune gaz. Eta hor, zeldak kutsu duko dugu, apurbete olako ikuspegi isometriko moduko bategaz bilko gara, esploretan, borroketan, puzli gainditzen batez, behalako usaketzen. Baina berezitasun moduen, liburuetatik urtetako aukeri duko dugu, eta hor ja irudimentzinotako ikuspegi batera, atal grafiko batera egaroko gara, eta hor ja Mario baten kutsu hartuko da bela esan lehike, ez? Gela hori esploratzeko aukeri duko dugu, kamari mugitut, saltoka eta bar. Eta gauzie da, liburuetan sartzeko aukeri duko gure, eta liburu bakoitzak berezitasunek ezaugarri zedekoz, adibidez, batzutan ez dago argirik, edo horrialdiek mugitu bierko duguz puzlik argitzeko eta bar, are gehiago ikusten da, ez? Dati iragartzeko erabili daben trailerran, olako mini jokutsu betetzen da bela, ez? Bera pertsona ez izartzen liburu baten barruen, eta asmatu bier da bela datie, hitz desberdinen eta urte desberdinen artien aukeratzen, ez? Oso politze, hitzeko hori. Bastante gainera, bastante atxazo, ez? Hola, botatzen irudeko dirua bide joku bati, eta ez dakiz, olako koina batzu da euska. Bai. Zema horioko dago? Hori komentatzen gabizela, badakigu? Idea bat itzen dago edo? Ez da. Ez que Steamen ez da bibintzen. Eta ez da git, kuriosidadea daukat. Horregatik ez da jakin igual. Raro da ez jartzi, ez? Igual Devolverren webgunien edo ikusileike, baina egiz ezan raro da ez jartzi ondino presisorik. Bai, epatzen dabe, 8-10 ordu inguruko iraupen hauko dabela, alako gauzek, aipatzen dabe sortik. Baina presisoa ez dut ikusten inolik ez. Ala eta izango da joku oso
nire ustez, edo, kaka itxen baldin badau, arazo ondiren bategaitik izan beharko da, ze itxura batera, eta grafikoki be, itzela emoten du, itzela benetan. Zara, idea oso on bat, ondo esplotauta. Bai, uste teologikorrien ibilina zela irakurtzen, alako aurrerapenak eta edabilen artetik, eta oso ondo jartzen da bela. Osake, hau jasoko dugu plataforma atan PC-erako eta PlayStation, Xbox eta Switch kontsolatarako, osake, ia. Salto etxen dugu urrengora, iraiak 18, UFO 50 estreneko da azkenik. Hau, Mosmouth garatzaileek, Spelunky bideojokuen sortzaileek, oin, 8 ordu, uste dut, iragarri, 8 urte, iragarri ban berez. 2018 zen estrene berzan. Baina apurka-apurke handitzen eta kompliketan joan dela moten deu. Berez da, 50 jokuz osatutako bilduma bat, ez da bakarrik Mosmouthena, hainbat garatzaile elkartu dire indie joku desberdinek sortzeko, orduan alako bilduma potente badala esan leke. Hortopeko duguz, itxura batien joku sarrak emoten dabenak, ez? Nesen jokuen estetik idekila esan leke. Baina mekanikatan berretxasun esartunde, idea barrezek probetan eta holan ibili dira. Nabarmentzen dabenaz, ez dira izango mini jokuek, joku osoak izango diren, naiz eta estetika hauekin. Orduen nahiko gauza luzetxuek izeteko, ametsa edo esperantza hori dekogu. Eta orokorren niri askorak hartzeztegiz izan, ez dakitza hau ze presitan estrenetan da, momentuz PC-erako bakarrik jasoko dugu, baina oso ideia politxe iruditze date. Eta oso jolaz bariatuak, ez? Ze ikusten ez. Tower Defense bat ikusi dugu, plataformak... Hori da. Kirol jokuek, danetarik apurbe du, bai. Oso itxura politzeko, ikusten da, ez? Klasiko askori omentzen da bizela, Mega Man estilokoak, edo Ghosts and Goblins, Zelda 2 eta alakoak ikusten dugu, apurutanetarik. Baina nik uste dute retro jokuen jarraitza egintzat oso bilduma politizengo dela. Eta bain, retro jokuetatik, joku modernotaraz, beste joku potente bat helduko daku PC-era, PlayStationek azkenik God of War Ragnarok argitaratuko dugu horrenagailuetan, iraiak 19 helduko da, Steam eta Epic Games Store saltokizetara. Eta, esango dugu ez, Kratos eta Atreusen aita semien bigarren abenturi izango da, hau grafikoki oso indartxue, jokartesun aldetik, eurrekoan oinarri horre jarratxiko da zela moten dugu ez, jakan slasetik beste esplorazio edo beste ikuspegi bat dekon borroka bideojoku izetera, zinozko bideojoku izetera. Baina oso itxura politze, puzzlietan bai entzun izedot orkesa asko ez. Antzadan ez, puzzli gainditzerakoan apurtxu betitzadoten basa zen, ja beste Atreus edo beste personaizek aholkuek emoten da bizela, edo prisak sartzen eta alakoak ez. Apurbete ataraitzen zaitxule ez, girotxe horretutik. Baina bestela, joku oso borobila dela irakurri hortik, asko merezi da bela. PC-erako hobekuntza teknikoak eselduko da, eta zelan ez, Valhalla doako eduki gehigarriz egazbe bai, dala alako roguelike estiloko espantzinotxu bet, oso ondo daula dinoie. Eta, hau segidon jolastu birko da, ze harinaukoa maizulan hain jaten. Ni aurrekoan ibilien itzan baitare, ez da ordena joan ibilien itzan, PlayStationean. Baina, eta oso nahi dutu zitzeiten. Eta, oengoa hau ez dakit, PC-en erosiko detan, edo zain gonezen PlayStationen ateratzeko ze. Grafikoki zeuru PC-en hobeto da bilela, baina PlayStationekoaren entzun dauket, aztakeri hautz bat dala, grafikoki horretaz. Merezi dit, ez dakit. Ikusko da ez? Bai, hori. Errendimenduen kritikan arabera, iaslan da bilen eta eta ikusko. Normalean, PlayStationen normalean ondo ateatzea ditu. Egitze da. Baina, hobe ni beti ikasiet aurre ezer batzen ezerre, eta itxaroten jendeak zezaten du. Bestela azkenien beti ikusu Steamen bueltetako aukera hori, ez da? Hori bai. Horretiko espadozun jolasten, diru joku itzultzeko aukeri dekuzu. Ez dala abuse bier horretaz, baina betxeta aukera da sentida. Bai, esto zen biak tontua, baina, gaizki dagoen kasutan gainera ez dut esango. Horretarako da azkenien, bai. Beste joku interesgarri bateaz jarraitzen dugu, iraiak 24 ara History Untold estreneko da, dala Civilizationen klon bat,
De hecho, Civilization sarran veteranoak, garatzaile veteranoak sortu daben bideojoku da. Hau Xboxen aldetik dator, Xbox Game Studios eta Oxide Gamesek garatu dabe. Eta, bueno, hori, Civilization moduen lau isa estrategia eta kudeak eta joku izango dela moten deu. Grafikoki apurute realisti hau ez, Civilization baino. Baina antzekotasun handiz edeko zelan da bez. Aukera pila gongo dizela moten deu, betiko ez, txandakako estrategia, batez be irisek sortzen, erresumak edo beste lurralde batzuk konkistetan ibilko gara, eta, bueno, diplomazia aldetik egongo dela moten deu. Baina, espero dute Civilizationen parera goti eta holan horre badekia purtsu betez, borroka hori, eta kalidadi hobetzen juteko. Ze justo Civilization 6 espasen eukin horren kritika honak, edo bintxet bosgarren hau eto baloreta da borokorrien, osake, mantetzen da ben gogori bintzet. Bai, bosgarrena ordu pila bat zartu ditut, eta segarrengoa zerbait galtzen zuen. Azteko bat oso, jende hitzitzen gustatuta nahi direz, oso kartun zan, beti zan da Civilization ez errealista, eta baina nik uste 6an pixka pasatu intziala. Pero baita ere sartu zituen zenbait aldaketa, beti aurreko edizio guztietan ohituta zaudenera zenbait gauza aldatu egiten zian, eta ematen dut zietzaiola jendeien beste gustatu. Eta hau esan dezun bezala, honek ere ematen du Civilization oso antzeko dela, pixkat errealistagoa da, ematen du baita ere pixkat Civilization izango genuke maparen eskala dela urrutiagotik, hau pixkat gertuagotik dela, eta ikusi harko da nola funtzionatzen. Desde luego, probatuko ez, Civilization oso zalea naiz, zazpia da anuntziatuta urrungo urte hasierarako uste, eta bitartean monoak entzeko baldin badare, probatuko. Zaganera hau betiko moduen Game Passera alduko da. Hori, baita ere. Betiko aitzak izegotako da listo. Monoak entzeko, denbora sobra onda baldin badaukazu. Hori da arazo handiagoa da. Bai, ondo. Eta ja beteko estreinatzen zerrenda luze honegaz bukatzeko, indartsunagaz bukatuko du, eta indartsunetarikoa bentset. Zelda barretxe dator, baina berezitasun handizekaz. The Legend of Zelda Echoes of Wisdomen Link ez da izango protagonistia, Link ez da izango heroize. Kasu honetan, benetan Zeldan kondaire aurrein egongo gara. Ze prentsesi bera izango da protagonistia. Alako Link's Awakeningen remakeen ikusi gendun antzeko estetik egaz, joku klasikoan jokagarritasune ikusko dugu, gitxi gora bera. Baina Zeldak bere ahalmen edo ezaugarri berezi egiko deuz. Borrokatu biherrien, espatigaz borrokatu biherrien, horretarako aukeri egiko da benarren. Alako objetuek kopizetako eta itxasteko aukeri egiko dugu, bai puzli gainditzeko edo arerioa garaitzeko eta bar. Eta Nintendo apurka-apurke kanpaina potentia hauetzen hasi da honen inguruen, geroz eta gauza gehiago erakusten, baina oso itxura hona dekola esan behar da, gaur urten dire aurrerapenak edabideen aldetik, eta asko aipatzen dabe itxel dauela. Oseak, geroz eta gogoiz honetan jolasteko, ia zelan urtetan nan. Lander zuzea eta bat Zelda batik askoak izuna. Suposatzen da, Zelda printzesak borrokaino gehiago magia kontrolatzen ditula, ez? Hori da, bai, berez bera beti asti edo sorgi moduen jarri dabe, normalien, ez? Magia erabiltzaile moduen. Eta hori horregaitzik, azkenien bere aldien Triforce edo Indarriruko itxa edo tanadalakoan horren aldien jakiturize dalez bere alderdize, horregaz jolastuko da apurbetez. Gero bai, erakutsi dabe hori dekolalako transformazio modukoan nun espatari zen bihurtu leiken denbora apurbaterako, dozote ondo ikusi, ez dute spoiler handiri jangure. Baina alako zer erakutsi dabe, baina berez magia aldetik jungo gara, ez, Zeldagaz. Vale. Kurioso, Zelda bat pixkat betiko mekanika horiek aldatzen dituna, beti linkekin egiten badezu borroka eta espata edo bumerana, fletxakin, ben pixat Zelda unibertsuan bertan, baina mekanika ezberdinekin, puzleak ematen ditu, Zelda beti dauzkate puzlea, baina hemen puzleak egiteko bestera bat izango dela, eta, interesantea. Eta baita ere protagonismoa ematea, beti link izan beharrean, baita Zeldari berari, ez? Unibertsuko pertsona importantea data. Esan dugu moduen iraeko 26, esteneko da The Legend of Zelda Echoes of Wisdom, kasu honetan, Switcheko esklusibo moduen. Eta honegaz ja, azkenik urrengo albistera pase geinke. Eta hemen igual, abese pentsatze gatuen, hemen txatian, eta nola zuzenen egiten dugun,
komentatzen da, Concordi buruz zerbait esan dugun, eta ez dugu esan ezer, eta ez dakit, igual, momentu politxa esan leike ez, interaktiboki albistea aldatzeko, Concordi buruz hitz egin, eta gero pasatzeko urrengora, ze pentsatzen galtze. Ados, horreko preseta albiztio, osake nire txikitzel. Bai, ez da Garitz. Bai, bueno. Bueno, Concord ez bakizute PlayStationek, orain dela urte bastante, 8 urte ustet irakurri detela. 8 urte hasi ziren garapenean. Hori, garapenean hasi ziala, orain dela 8 urte. Bueno, más o menos garaietan zehazan. Modan edo indar hartuzun Overwatchek. Eta, karo, Sonic ze zantzun, horrelakoa nahizula bere konsolarako. Eta horretarako, Firewalk Studiosek aurkeztu zion proiektu bat, berai garatzen naizian horrelako hero shooter hauetako bat. Eta, PlayStationek interesa erakutsi zuen eta dirua sartu zuen. Horretan, ofizialki Sonyren jolas bat izateko. 8 urte pasa dira, diru bastante inbertitu dute jolasean. Hortik esaten dute, más o menos, 1 milioi o 200 milioi inguruko tarteko aurrekontu bat manejatu dula jolasonek 8 urte hauetan. Eta, ja polemika batzuk jende batzun kexa betiko tontoa zian, ze azken finean ketxatzen zian, pertsonaia zeratu dira pertsonaia inklusiboak egiten, eta estereotipo tipikotatik ertatzen dian pertsonaiak eta egiten, eta bakizu, komunitatean jende bat dago, gauza bien kontra dagona, ez detu lertzen zerati, baina horiz da zea izan, arrazoia izan. Arrazoia izan da, aterautela jolasa, orain dela hilabete baino gutxiagotik, eta ja, merkatua bastante saturatuta daun genero baten, hero shooterretan, eta gainera arazo handi batekin, eta da ordainpekoa dela. Non gaurrengo hero shooter gehienak debaldekoa dian. Adibidez, Overwatch 2 ordainpekoa atera zuten, baina gero debaldera pasatu zen, ez? Hori da. Eta gero beste batzuk euskatzu, adibidez, zeak, Valorant daukazu riotena, dala hero shooter eta Counter-Strikeen azketa bat. Gero baitare atea zuten X-Defiant ustetu Ubisoftek aterazuna, eta urare debaldekoa zan, eta urare pasatu da zinpena eglugarea, horta ez. Ubisoftek badeko Rainbow Six, berez? Hero shooter kutsu apurre badeko la personaje zerrein hola. Baina Rainbow Six kasi igual Overwatch baina zaharrago izan daiteke, Hortik biliko da igual, ez? Antzerako biliko daitezke, bai. Baina zara, ja horri trajektoria daukat eta behain komunitatean bere momentuan juntatu zuten eta hori mantentzen dute. Naiz eta bai Overwatchen kasuan eta baitare Rainbow Six Siege kasuan kexake ondia eta jendeatek alde batera utzi du eta bar. Baina, Sonic nik ez dait. 8 urte tardatu dituzte garatzen, ja garbi zegoen nik uste berandu zatoztela, merkatu saturatu atera, eta, 40 eurotan atera eta, imaginatzen zute, ez du exitorik euki, PlayStationeko zenbakiak ez dira publikatu, baina PC-koak ikusi daitezke, Steamen publikatu da, eta lortu den aldibereko jokalari kopuru maksimoa 700 pertsona izan dira. 700 azpitik, 700 ez dira iretsi. Atzo bertan behiratu nun eta 50 piko bakarri zabiltzan. Ezke kasi iritsi zaitezke momentu batera, non partida bat topatzeko arazoak euki ditzazketzunak. Zekara, 50 dira mundu mailara, baina partida aurkitzeko baldin badago pingaldetik zuri adekuatzen zaizuna, baina benetan agian norbaitek partiarik ezin dezake aurkitu. Eta hori bat da aurkitzea eta bestia gero matchmakinga ja... Bai, hori izalezke desastra. Ikusita, PlayStationen zenbaki ez diatera, baina itxura guztia daukare, hane ez dela exito handirik euki. Bai, lehen irakurri dut, ez dakitze egizetan, baina guztu baietz, garaipenak eta, garaikurrek eta lorpenak aztertute, antzadanez, bakarrik 1200 erabiltzaiek lortu dabe, beste jokalari bet hiltzien lorpena. Ez ebez. Ba, ez errez da. Eta, jolasak pentsatuta zeuken, gutxienez urrengo urteko, apirilea arteko, ibilbide horri bat ezarreta zaukan,
bat denboraldi mapakin, 3kin, pertsonaia berriekin, azken finean jolas zerbitzu moduko jolas hauek holako zebat proiektatuta eukitzen dute, baina ikusi dutenean eukidun exitoa, Firewalk Studioek atzo aterazun komunikatu bat, esanez, entzun dutela jendearen feedbacka, eta baita ikusi dutela jokoatik komentatu dian gauzak, eta amendi 6 egunera da, ez? Gaur 5 egunera itxi ingo dute jolasa, gezkiz Etzi da beraz, etzi egia da, 6an da. Orduan, aluzinantea da, jolas bat horrelako atera, gastatu 1 milioi edo 200 milioiko presupuestoa, eta jolasa atera, eta hilabete azpitik jolasa istea. Hilabete azpitik ez da heldu 2 astetara. Bueno, 2 astetara ere ez da ditxik. Osea, abuztuako 26 estrenesan bideojokua. Ja, horregatik. Osea, ni enitzan enteraturein estrenatu zala. De repente, enteratu nitzan, jendea azizalako esaten, haizue, konkorren ez dabil inor. Eta orduan konturatu zen, ostia egia, konkorra atera behar zuten, eta ez naiz enteratu atera dalare, ez da, o publizitaterik etzeita agertu, eta... Egizitzen Europen marketing aldetik, nahiko azkenengo momentu nibili dire, ez? Hau iragarri zen, 2023ko PlayStation Showcaseen, ekainien uste dut, alako trailertxu oso motz batega, zesan agertzen ez ebez jokuena, Kavinskin horre abesti bat eukibala goratzen az, eta bar. Eta gero, oin gitxi, ez da gindo 6 batetan izan zen, erakutsi bien lehen aldiz, bai cinematika potentie eta jokagarretasune. Baina eske ordura arte, jokue, kaldute egon da, desagertute egon da, ez da behin promorik apenas, ez da ez ebez. Eta, claro, azkenien, horratzen dauzen arazo danak, ez? Ja, zuk esan duzune, merkatu saturatute dau, joku pioa dauz jokalari askogaz, milioika jokalari gaz, orduen, ja hor sartzie, buru esartzie ezinezkoa da, bazke gainera, 40 eurotara saltze duzu. Eta gero hemen zidalek aipatzen deu, txatien, PlayStationeko jokalarizek, PlayStation Plus ordaindu behar da bela, arpidetza sistemie, online jolastu elizeteko. Bakarrik online jolasteko joku bedanien. Osea, hor deko zuz, gauza danak zure kontran. PlayStation argitaratzen baduzun joku bet doan, ez tozu ordaindu behar arpidetza hori, orduen, Apex Legends, Overwatch bi eta honedanak, ez tekie handicap hori, ez tekie oztopo hori. Gentik izango dugu, ja badeko zu joku desente bat, obie da, Konkor baino, ze ganera hori zen beharra, Konkor bera, ez da laizen joku hona bez, orduen ja hor gauzasko ondiratzien. Osa, ez dakiz espero bien, horre, Sonyko, PlayStationeko investitzailek eta bar, inbertzerak ibidire hor, holako joku eguri dugu, eta atara, da punto. Eta argita garbi, garapenien seguru nau 8 urte egoteko arazo pila egon dizela. Hori dezelago. Ez da behar jakin zela neruan, eta azkenien urten da, erdipurdiko joku bet, beste arazo honekaz, ez? Ordainpeko dela, ordainoen behar dela online jolasteko, eta bar, desastre bat, baina zentsu danatan. Alare, Lander, entzun detenez, jolasa, ez dezango jolasa hona dela, baina jolasa geskiz da gola. Hau da, errendimendu zondo dijoa, pertsonaian da garapena ez dago gaizki, mekanik aldetik, divertigarria da, ez dezango jolasa zona hona dela, Overwatch eta hauen maiako danik, baina, olako zaplasteko hartzeko, mereziztun jolas bada. Ez dut esan, baina, erabaki dutena da zeak, garatzaiek, jolasa erosi duten jende guztiai automatikoki dirua itzuliko zaiela, beraiek eskatze ez badute ere. Baina, lehenengo biderra hori pasetan dara, olako... Eta erostea... Kasi biako da ez, honi buruz. Osea, esaten dozu, merkatua saturauta dago, olako jokuekin, dare ikiston jokuak duan, oso zaila da, hemen asertatzea eta golpe bajotia mailan. Ulertzen dut, merkatua saturatuta dagoela, baina hori nik uste Sonic eukiko itun analistek garbi izan behar zutela, zertzen realitatea. Arraberutzen zaitean, hori jakin da jolasa debalde nola ez dezuna ateratzen. Gustot berez hori izango dela untxartuko da nera bakiz ez. Jokue saltziri itxitotzia, zerbitzarizek itxiko da bez. Baina hor komunikatuen, Ryan Ellis jokuen zuzendarizek aipatzen dugu. Jokue desaktibatzie erabaki da bela, aukera desberdinek aztertzeko gure jokalarizentzat onenak dizenak barne.
nik horregaz ulertzen dutena da, euren asmoa dela barriro ekitiri jokueri, seguruenik doaku eredu horretara igarota ikusko dugu, baina nik suposatze hori izango dela. Nik bai, pentsatzen gautela... Leiken. Bai. Ez, zela erabaki leiken olako joku bat, alako garapen potentiakin, eta esaten duzu, bueno, ya está moten zerbitzua, erretiratzen da, eta ja jokua ezin da jolastu. Ja. Ez? Hori da baita pixkat zerbitzu jokuen arazo handienetako bat. Claro, da baina galdu dizela, zerbitzari komunitarioak eta bar, alako geuzak aziaztirek alderatzen, eta beti, zerbitzariek izten dizen momentuen, joku horrek ja, ez du balizo, zuzenien. Hemen gutxen ez dirua itzuli egin dute. Bai. Ez bien, itxuli biherko, alko bin erabaki, ala. Bai. Pero si, es lo que hay, da horrera ingo dugu, da listo, baina ez. Baina, Lander, zu jolas bat erosten dezu, bi astetara izten dezu. Bai, diruaz bazu itzultzen, epaiketara emango zaituzte. Hori bai, baina alko bin esan... Bai, eta gero urrengoan zein ekibasiko zure joko bat. Hori da, osea... Bai, baina alko bin erabaki martxan jarraitzuko dabe zerbitzarizek, eta listo, osea, dagoena da, jokueko lan urten dugu, espadatzen guztetan, beste dozin negaz paselike, egize dela. Baina, bentset erabaki dabe, ala, itxingo dugu, emogotxago buelta bat, eta bitxartien, eutxi dirue buelta, listo. Bai. Ez dakitzen ez lan kudeatuko dabeen, joku hau fizikoan estrene da PlayStation postien, ez da bakarrik online diru itzultziek. Esaten dabe, antzadan ez, saltokire juunezkero, alko dozulet dirue berreskuratu, baina, klaro, game baten igual, bai, MediaMarket, Worten, olako handizetan, hori nahiko errezagongo da, baina nik zerrakit irosi badozun auzoko denda baten, ez dela normalena bideojokuek egoti bertan, baina kasulin bat edo beste egongo da. Horretan ze pasetan da, edo zelan da hauzi, pentsatzen Sonic itzuliko diola dirua denda horrei. Baina, zupona salten, dendari horreri, haupa bai, hau bueltetan ator, estabil. Pentsatzen komunikatu bat obasako dutela. Sinistuna ez Sony badukala infrastruktura etorrelako gauza zeiteko mugitzeko. Egia da, askotan, holako denda txiki batzutan gertatu daitekeela jende bat topatzea ez dena enteratzen eta pixak kostatzea, baino. Ikusko da, baina nik uste dut horrekorrien, batez be, espadosun mundu hau jarraitzen, zelan, helduko datxe igual Sonyin komunikaturen bat, baina. Nahiko kasu berezizia iruditzea, ez dakiz lan kudatuko da ben kasu horretan. Bitxikeri moduen, ez dela izango, euniko ez da izango jentiko lan erosi dabena, baina, ez triparik. Bai, epatu behar da, entxegabiz hemen zerbitzu joku eri buruz berretan, PlayStationen zerbitzu jokuek zehazki, baina azken urtietan eredu horretara igarotzeko asmoa aukin dabe. Beste bi dabiz pertzetan gitxienez, Marathon Barrize eta Fair Games deitzen dizen bi bideo joku. Eta horretaz aparte, oinoko iragarri bako beste bi proiektu dauz gitxienez zerbitzu moduen. Orduen, oneri edanarioin buelti emongo dotxie, beste modu atera plantiko dabez, itxingo dabez guztiz, The Last of Us Online adibidez itxibien, kaleratu horretik, horako kasuk egon dire bai. Ikusko da, hemen Sonic apustu bete eman, oin urte pare bat, gehiago berez, hasi zirenien. Eta kolpe gogorra jasan dabe, benetan gogorra. Bai. Eta baitaren lotuta honekin, Helldivers 2, ez? Jolas hau, egia esan, montaña rusa bat bezala ikustetzea. Hasi zen Creston exituakin, gero arazo batzuk egon zian, komunitate egitzio dutela entzuten edo, Creston bajonazoa estimen iruzkina negatiboa zauzkan, gero zerbait aldatu zuten, eta berriz iruzkina positiore itzuli zian, eta horren berriz negatibora jundea. Hau da, jolas hori dabil, zerutik infernura hilabetero. Eta ez dakit. Bai, antzadanez, gunotan 20.000 aldi bereko jokalari batzen deuz, ez dizela gitzi, minutik indera bez. Baina, klaro, ikusten zu historiala, eta, ostras, oine estrenezanien batez be, beste goza bat zan, askoz jokalarik ez edukitzen bazen, 500.000 jokalari iraino hildu ziren bere gara izen, orduen. Horre moten da hori berantza doala, estimen behon dino ez deuz berreskuratu ez, balorazio oso positibo horrek. Orduan, ez dakiz pastadan zehazki honegaz, baina jenti estabil larposik bez. Nik uste zonintzate badala bisua gauza papiskat jendeari entzuten azteko. Eta, Sony eta mundu guztiantzat, nik uste amendik mundu guztiak ikasi behar dula, gauza pixai hau aztertzeko, atera aurretik, ekonomikoa aspektuak ebeitzeko, jende asko ez dago egorarik onenean ekonomikoki, eta bueno.
Bai, gero, azkenengo bitxikiritzu moduen, ez dakit ezagutzen duzuen Secret Level, dala Amazoneko niregarria ben telesel bat animazinezkoa. Dire, bideojokuen munduen girotute dauzen hainbat labur desberdin, ez animazinezkoak, Kresto mailegaz, Love, Death Roadsen taldien lan barrize da. Eta horren artean badeko guz adibidez, Mega Manen, edo Pac-Manen, God of Warren alako laburrek, ez, animazinezkoak. Eta horretariko bat, Concord izen da. Orduen, auskalo zepasekoan horregaz, atako da, suporatxo baietz, baina oso kasu berez. Nik albistiaken jakin dut, baina bai, potentia da, Ez dakit zela esan huts potentia, o ikusiko dugu, baina. Desde luego, pitxizeo bada, estreneko da labur bat, joku batena, aztiterra izen hilindana. Oso goza kuriosoa. Jode baietz. Bueno, eta ikusten duguenez, denbora joan jaku. Gamescom eta Nintendon, egon dien ekitaldiei buruz hitz egingo dugu datorren astean agian, aunque sea labur gero, bestela dauzkazue albistea gameerauntzia.eus webgunean, badakizue. Eta ondo, hori zehaztuta. Eta pasatuko gara igual komentatzera Euskal bideojokuei buruz, oin dudan be, eukidugu notizia berria dauzkagu, eta, lehenengoa izango zen, Darby is here forever, jokua, eta, nagolak idean begiratzen, eta hori da. Da, estudio bat, Bilbotarra, daukena izana Gaua Games, eta lau kideren artean garatutako jokua da, nobentzat taldia lau kide dauzka, eta, benetan, bihurtzeza Darby izeneko vampiro batian, kripta ilun batian preso sartu dabe, eta ies egiten lagundu behar dutzagu. Hau azken finean, itxuraz, emoten dau Metroidvania bat, baina, da Super Meat Boy, edo Celeste bezalako joko indie maitatu horien antzeko proposamen bat, plataformak, oztopuak, eta hori, esaten duten bezala, Metroidvania toke bat daukala emoten dau, baina ez da guztiz Metroidvania, ez? Planeatzeko almen aukiko du vampiro txikixak, eta, odolez osatutako plataforma batzu bez sortu leizke. Uztaian indako Game.eus ekitaldian aurkeztu zen bideojokua, eta baita, taldian itxio horrian bidez, abentura probatzeko aukera dago, orduan, itxion sartzen baldin mazate, hemen Gaua Games estudioko horri aldera, Darby is here forever probatzeko aukera izango duzue. Eta esan behar dago, berez, asmoa daukela joko hau euskaraz argitaratzeko. Orduan, laizter informazio geixa dukiko dugu honi buruz. Ez dakit zerbait komentatu nahi dozuen. Ez, ni binaz apurretu hori txioko demo horretan, ez, tala azkenien prototipoa esango dugu, ez, jokuena. Eta neko txukun iatea, oso divertigarri ze, estetiki edaulan politzek, soinu bandie bai. Orduen jarraitzeko asmoaz, Celeste eta alakoak asko guztian ez egiz izan. Oso plataforma joku exigente eta aldiberien ederrak etxeat, ez? Orduen ia honek maila hori mantentzeko aukeri dekon, edo bentset divertitzeko, ez? Gozatzeko moduko ezetia. Bai, traileran ikusten dana gaitik, asko hiltzeko prestatu behar, ez? Bai, hori da. Ez da arreza, inundik ilora, bez? Ni nahiko txuten hil naz. Baina gero suposatzot jungo zerela pilesizek eta alakoak desblokitzen, ikusko dugu, ondino, segureni jokue garapeneko ez leheneko fasien, baina ondino asko falteko dako, azkenien. Basan dugu moduen, ez, lau pertsona da bizitzen dau, suposatzot bat ganera musikagile izango dela. Orduen, alako jokuek simplik izan arren, denpora asko duten da, eta jongo dire hobetzen denporik azu bai. Lander, ze plataformetan ateatzen, ze demoa zenzu itch.io da hola, baina... Hori da, momentuz ez da plataformari bai iztatute, PC-erako gongo gara ez, suposatu galdugu. Usto garatzaik aipatu bela, Steameko rialdi esortzeko asmo hori dekiela, baina hori zegoen dino asko falta dako lez, horre gongo dire. Aukerakaz, ia argitaletxeren bat edo beste lortzen daben, alako gauzek ez. Bueno, eta beste joku izango zen Detective Firefly, kasu honetan Borja Gambra Gasteiztarrak eratutako lehen joku profesionala da, Amets Games estudioaren izenpian, eta berez ipurtargi bat izango da, detektibe bat, eta, ipurtargi detektibe honen azalian egongo da joku honetan. Aventura grafiko eta puzzle joku bat da, eta Silberg irian hilketak argitzen aritu beharko da. Azkenean Zetaren iria, ez? Esango. Hori da. Eta... Zetaren kantua ez ordea.
Ez, momentuz ez. Momentuz ez. Ikusiko dugu, gero soinu bandan zer egiten da ben. Izketaldiak, mapak ikertu, astarnen bila, eta bueno, olako gauzatxoak izango ditu. Eta gero, berezitasun interesgarri bezala, krimenaren mapa osatu beharko dugula dirudi, pertsonaia bakoitzak egiten dabena zehaztuz. Bueno, hau be game.eu zen baitan aurkeztu zeben Gasteizen, ez dakiguna da, kasu honetan, argitaratze datarik ez bai estatutako plataformarik. Eta ez dakigu ez da, euskeraz egongo dan, ez da, okeres baldin manago. Ja, suposazetalako jokuetan batez be pertsona bateken je, noitestu nahiko txuduko dugu, ikusten dira trailerrin, ez? Izkitaldiz dauzela, gero kriminargitzera. Segun ez, puzliak be izkuntza momenturen batean sartzen bada puzletan, horre be zailduko dago, Bai, suposatxo, ia saietuko gara, euskeraz kaleratu lehiken, ikusko dugu, baina, bueno, momentuz, pentset, Darby's Here Forever hori ze bai, erdi bai istatuteko gule pentsen nahi dugu, euskeraz jasoko dugule. Hori da. Jo, elementu bat zauzka pixa point-and-clicka gogoratzen ditena, eta, jo, point-and-clicka generoa da, guztiz galdu dana, eta divertigarria zean. Bueno, hain Broken Swordren remasterizazioa bat horri, aurreko irratzea baten aipatu genuen bezala. Baina, jo, ez dakit, generoa da, ulertzen dezeatik hiltzan, ze teknikoki aurrean dute biojokoak, irudimentziotatazea, baina ez dakit, nik uste orain di badaukatela toki bat eta publiko bat. Egizan, lehen aipatu dugun Ace Attorney hori investigations, bildumatxu hori. Bai, egia. Zentzu horretan doa, igual simpletxo edo da, baina antxikotasune badekoz. Bai, horra arrazo. Eta igual point and click hola tal cual ez, baina aventura grafika puristak orain dube normalian pelotason bat egoten da, urtero. Orduan, zentzu hortan, igual hau berezitxuago dalako esaten dute, hau diferentia da, baina bestela aventura grafika klasikoak onjokan egiten die, eta nik uste dut ondo funtzionatzen da, bela. Bai, bere publiko txuen nitxosko ezen arren eukitzen da, Horre ingo bat ondoztena da, Black Sat komikizen aventura grafiko azten esan, baina urte pare bat izango neke, eta alako gozatxo begon dire, egon gara ikusten. Eta, ez dakiz, nik uste dut ja, oineko baiko txorra albiste batzuk, rekamaran gordeta, baina heldu garela, ez? Bai, nik uste dut gaurkoz, egin dugula, eta, bueno, poliki gerturatzen. Aipatu dugule txateko kontuek eta, hemen egon dire komentetan, ez? Bai. Tasio, zital, eta bar, gero saspitzarrizek inguru, Tasio egingo dabela hemen signalizen zuzeneko bat, orduen, Twitchen zabiltzea zenok, ikusteko aukeriko duzue. Eta garantza denez, italkok beste zerretxeko asmoa dekola, orduen, betiko lez, hemen badau euskal komunitate txuet, zuzenekoak eitzen, eta euren ekarpenakaz. Ni oporretara joan aurretik, zebilen jolasten Elden Ringera, bueno, Shadow of the Beast, eta ez neban nahi espoliatzerik, orduan ez neban asko ikusi, baina ez dakit bukatu da edo ez. Baina, bueno, hori izan moduen horreko zuz aukera, sartu ezkero inoz aipatu dugun, ez, Gamerauntzean Telegrameko katera, talde txura, horre ikusko duzu, ez, norbaitek azten da benien zuzenekoren bat edo beste jakinarazpen altzen da, txatien bertan, hor nortik jarraitzeko aukera hori badeko zuen. Eta Elden Ringena ekarriko dugu. Olastuko dugu, eskeratuta. Damiane pasatzen duenean Elden Ringen Shadow of the 3 ikarriko dugu, porque ni bintzat asko haukat esateko jolazatik. Bueno, saiatuko naiz jolasten lehen baino. Presioi gabe, Damian? Ja, ikusten dut. Esan barra, oaindik azkeneko goza bakarrik gatzen zait. Bueno, baina ya está. Landerrek urtuko duzeatik gatzen zaiten. Ez dut izter esango, baina bai, lortxet. Vale. Bueno, eta hola, misterio txuki, lagatzen dugu hemen gaurko programa, eta datorren saioan egongo ba, 98. saioan. Ondo ibili eta asko disfrutau. Hori da. Eskerrik asko, ondo ibili. Agur. Agur.